ikaragarritzat jotzen dugu eraikuntza hau, oroar Gipuzkoar guztientzako eta zehazkiago Gipuzkoako herritarrentzako. Besteak beste, Instituto de la Salud Carlos III erakundeak gai horri buruz egindako txostenak baieztatzen du erraustegiak eta antzeko azpiegiturak oso eragin larriak dituztela bertatik 20 kilometro bitarteko eremuan kokaturik dauden hiriguneetako gizakion osasunean. Egoera kezkagarria horren aurrean, Zubietako erraustegiaren aurkako plataforma bat eratzea erabaki dugu Gaiztondo Bailarako herritar talde batek. Plataformak antolatutako ekintzen berri emateko eta herritarrak parte hartzera animatzeko ere aprobetxatu nahi dugu prentsaurreko hau. Hasteko, otsailaren 28an Zubietako erraustegira martxa dago antolatuta. 8 irteeraz Zupilgo Jose Arregi plazatik abituko da. Hain ibilbide luzea egin ezin dutenentzako badira beste alternatibak. Nahi duna, Zubietarritik 11etan abitu ahal izango da. Animatu nahi dugu herritar oro, ostegunero egiten dugun biretan parte hartzea. Hurrengo ostegunean, atzaldeko 7:30, otsailak 24, hurrengo bilera burutuko dugu, eta nahi duna kulturetxean azaldu dugu.